Windows ingurunea. Ongi etorri Windows erabiltzeko aholku pare bat emango dizkizugun pilula honetara. Zeri deitzen diogu sistema eragilea? Gailu batek funtziona dezan eta aplikazioak irekitzeko, fitxategiak gordetzeko, interneten nabigatzeko edo mahai gaina pertsonalizatzeko aukera ematen digun programa nagusia. Hainbat sistema eragile daude, hala nola, MacOS, Linux eta abar. Windows da erabilienetako bat, bere sinpletasun eta bateragarritasunagatik. Ikus dezagun nola sortu sarbide zuzenak eta konprimitu karpetak, zure egunerokotasunerako oso erabilgarriak diren bi aholku. Lehenik eta behin, zer da zuzeneko sarbidea? Lasterbide bat da, programa bat, karpeta bat edo fitxategi bat azkarrago irekitzeko aukera ematen diguna, jatorrizko kokalekuan bilatu behar izan gabe. Zure mahai gainean, eskura izateko asko erabiltzen duzunetik zuzeneko sarbidea izatea gomendatzen dizugu. Zuzeneko sarbidea sortzeko, jarraitu urrats hauek. 1. Bilatu eskura eduki nahi duzun fitxategia edo programa. 2. Egin klik, xaguaren eskuineko edo bigarren mailako botoiarekin. 3. Goiti beherako menu bat irekiko da, eta bilatu mostrar más opciones aukera. Ondoren, enviar a eta hautatu eskritorio crear acceso directo. Ikusiko duzu, ikono berri bat agertzen dela, idazmailan gezi txiki batekin. Hori da zuzeneko sarbidea. Oso erraz. Orain, ikus dezagun zer esan nahi duen karpeta bat konprimitzeak, baina fitxategi bat edo gehiago ere izan daitezke. Konprimitzea tamaina murriztea da, leku gutxiago ardezaten eta dena fitxategi bakar batean sardezaten. Karpeta bat konprimitzeko, egin ezazu hau. 1. Bilatu konprimitu nahi duzun karpeta edo fitxategia. 2. Egin klik zure xaguaren eskuineko edo bigarren mailako botoiarekin. 3. Aukeratu, mostrar más opciones eta, ondoren, bidali eta karpeta komprimida en zip. Zip fitxategiak konprimitzeko formatuetako bat da. Windowsek fitxategi berri bat sortuko du beste ikono batekin. Erraza, ezta? Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.